Bihar Nazioarteko Pilota Federazioak Euskadikoak kide izatea onartuko duen erabakiko du biharko batzarraren atarian, Enaitz Ola eta Euskadiko Pilota Federazioko ordezkariarekin egon gara. Itxaropena benetazkoa die. Gero, ze gertatuko da, hori eskupelotan edo palasko partidu eta moduen, partidu amaitzu arte ez dugu jakingo zeinek irabazi dauen. Baina itxaropenak eta esperantza danak. Guretzako ikaragarri izango zen. Pentsau, bai kirolantzako eta bai Euskal Nortasun edeuko gunentzako selekzio propioa mundu maila konpetitzie, hori ikaragarri izango zen. Enaz lar trebie itzaldizik emoten, baina bueno, prestatute zozer baduket. Gehien bat esango dutena da, kulturan barneatute daukogun kirola dela eta kirol maila altua eskaini aldotzagula Federazio Internazionalari. Hori nire ustea da, bai instituzioak ere ilusioagaz dauzela eta gauzak antolatzeko prest. Eta uste dut aurrera badoan, biziontzako izango dela positiboa.